Mendika naiz eta mediku bezala egiten du lan. A ber, segibitzen naiz family mediku bezala. Eta batez ere saiatzen gea medizina prebentzioa egiten. Bueno, lehenengo gauza, gaixotasun kronikoa daukaten pertsonak batez ere edo ja badaukate gaixotasun importante bat, normalean zirkulazioarekin edo bihotzarekin edo garunarekin zerikusia daukana, edo arrisko handia daukate horrelako gaixotasun importante bat edukitzeko. Jarraipen on bat egiteko ja zaila da bizitza normal batera ematen baduzu. Baina bidei luzeak egin behar baldin badituzu, astero 1000 kilometro, 500 kilometro, batzutan ostirala dela, bestetan larunbata, ba, kontrol horiek jarraitzeko ja zailtasunak daude, hori alde batetik. Eta beste batetik, medikazioen gora berak, tentsioa inoiz ez da egongo berdin, koagulazioaren tratamentuaren jarraipena. Jende asko, gaur egun jende asko Sintron erabiltzen du, antikoagulante bezala, ba, iktus bat saihesteko edo iktusa eduki balimadu ez edukitzeko edo bihotzeko arazo bat balimadu antikoagulante bat erabili behar du. Tratamentuari ondo kontrolatua egoteko behar duzu baldintza konkretu batzuk ondo betez. Dietak zerrikusia dauka, hartzen dituzun medikazioak zerrikusia dauka, zure bizitzaren aldaketak zerrikusia dauka, beraz, edo gehiegi antikoagulatzen da, odola finegia da, arriskoa dago odola hemorragia bat ukitzeko, edo alderantziz. Efektu gutxi balima dauka medikazio horrek, iktus bat ukitzeko, trombosi bat ukitzeko, arriskoa izan dezakez, eta hori bai, arrisku hori askotan ikusten da. Edo zeinek arriskuak badituelako bidei luze bat egiteagatik, baina batez ere adinduak leheno esan ditzunagatik tensioa kontrolatu behar dute ondo, azukrea kontrolatu behar dute, kolesterola kontrolatu behar dute, antikoagulantea kontrolatu behar dute, gaixotasun reumatikoak, artikulazioak eta arazo normalean askotan arazo gutxi dituzte, bai, eragin handia dauka hainbeste bidai eta hain bidai luzeak egiteak, ba bai, eragin handia dauka. Deskanso bat kentzia o asteburu bat kentzia ikustut gutxi, baina askotan joan behar izana, kilometro asko egin behar izana, ba horrek bai du eragina. Eragina fisikoa argi eta garbi ikusten da, ze eragina daukan gaixotasun larri batean, edo zirkulazioan, edo tentsioan, edo ikusten ez dena da alde psikologikoa. Eta eragin handia du baita alde horretatik. Tentsio handia da, ansia handiak sortzen dira, gastatu egiten du, asko gastatzen du, eta pertsona bat azkenean puskatu egiten du. Presoa ikusteko aukera, azkeneko 20 urtetan ikusten dut ez dutela baimenik ematen preso bat, mediku bat bezala ikustea joateko, ez dute baimenik ematen. Bi alditan gertatu da, baimena eman dutela, eta izan da, arazo solarriak zirelako, galduta zeudelako, eta beldurtuta zeudelako, orduan bai eman zuten baimena berezi bat, beren gana joateko, baina normalean ez dute baimenik ematen. Jarraipen bat egiteko baldintza horietan oso zaila da. Ze egiten duzu lagun bezala junda bisita normal batean, ezin duzu bera ikutu, noski. Edo senideak ematen dizkizu datuak, edo eskutik bitartez egiten ditugu jarraipenak. Beraz, zaila eta modu kaskarra jarraipen bat egiteko. Espainian ezin dituzu ikutu, ezin dituzu esploratu. Frantzian ere ez dizute uzten mediku bezala gauzak egiten, baina gutxinean bai posible duzu erresago hitz egin, erresago ikutu, gauzak ikusi, erresagoa da alde hortatik. Baina Frantzian ere mediku bezala jutea, nik uste dut debekatu ez baldin badu, baimenik ez dute ematen.
nahi iruditzen zait dispersioa dela mendeku bat. Zigortuta dagoen pertsona bat gehiago zigortzea eta ez horri bakarrik. Bere familia ere zigortzea. Ni nahiko nukena da, agintze duten pertsona horiek humanoak izatea besteik ez eta pertsona zuzenak izatea. Hola balimadia, dispersioa bukatu ingurukan. Bukatu ingurukan.